Eskerrik asko etorri zareten hoi. Eskerrik asko gaur manifestaldi honetari kolorea jarri diozunei, zarata jarri diozunei eta zintzarri eta txilibitu hotza ere jarri diozunei. Benetan hemen aurrean ditugulako enkausatuak, bi epaiketa politiko bidegabe hauetan enkausatuak direnak eta euskal herritar guztion beretasun eta elkartasun guztia merezi eta behar dutelako gaur eta hau irango duen denbora luzean. Txalo bero bat beraientzat, mesedez. Bere, hemendik Euskal Herritik Madrilera, gaur bertan ere manifestaldia burutzen ari direlako Euskal Herritar Ronalde eta kasu honetan bi epaiketa bidegabe hauetan enkausatuta daudenen alde. Euskal Herritik ere eskerrik asko. Buru makur nahi gaituzte, baina ikusten duzuenez, kolorez eta irribarretzu erantzuten diogu Madrileri eta datorren guztiari, eta horrela erantzuten jarraituko dugu. Eta irribarretzu eta laiazteko modu ezin hobea musika da, eta horregatik Nafarroa intzunitutik hemen daukagu Fermin Valentzia. Abrir las ventanas que es la amanecida. Macocha la morra la peña el cidacos abrazan al día, la roja, la blanca, la mora, la vasca, la falla respira, la obrera, la agraria reivindicativa, si me da falla. El suelo lite la mal dorme encima, sue harta sobra hermosas vecinas, la lengua vascona sus campos habita, el puertas barrachos pisaras y rascos que ahí nos ha caminado.
estrella ya nada la flor la semilla. Si tu cita falla, Dios descargará. Los comunales por las corralizas llaman a avanzar en campanas retican. Sus compañeros cabalgan radical para darle fuego a ese agujero de las noches frías. La humilde la digna seguirá, si ahora la falla, Dios la morirá. Que cante el colaino para su pepita, que suenen las jotas de abajo las quintas, que toquen los pajes por las cuatro esquinas, que salgan auroras, que chistos y rondas vengan en cuadrilla. La antigua, la joven, la tuya y la mía, si canta no falla, cantos calería. La humilde y la digna a este seguirá, si tu hora no falla, Dios calería. La obrera, la agraria, reivindicativa, si mi libertad falla, zuelako Nafarro eta Euskal Herria bizirik dagoela eta musikaren bizirik daudela kantatzen duten herriak. Zoritzarrez bidai luzeak egin behar izan dituzte aste hauetan zehar, baina gaur hemen gurekin ditugu eta beraiek auzipetuak izango dira bizirutena kontatzen ari digutena, kontatuko digutena, eta hemen gurekin euren ordezkari ditugu Floren Ahoiz eta Garazi Rodriguez. Ezer baino lehen, animo eta besarkada estua bidali nahi diegu hemendik, gurekide diren Irati, Konstane, Unai eta Idoiari. Modu batera edo bestera, gurekin zaudete, opa zure! Urteotan eta asteotan, eskua luzatu diguzuen guztiei eskerrak eman nahi dizkizuegu. Esparru anitzatatik jaso dugu babesa eta berotasuna. Alderdi eta posizio ezberdinetatik atxikimenduak iritsi zaizkigu. Herritar multzoa izan dugu ondoan. Eskerrik asko gure poza eta elkortasunaren izenean. Herri honek oso ondo daki Gazteria independentistaren eta 35/02 sumarioaren aurkako epaiketen atzean dagoena. Eta ez du zerikusirik urtetan instalatu nahi izan den bertsio ofizial gezurtiarekin. Gu, 80 herritar eta 110 herriko terroristak omen gera. Proiektu terrorista baten parte. Hori da gure aurkako akusazio horrietan idatzita dagoena. Zorionez,
aspaldian egin zuen porrot bertsio ofizial honek. Eta beste bata herri honetan gehiengoak pentsatzen eta defenditzen duena. Epaiketa honek, eta esperoan dauden ondorengoek ere, ez dutela zentzurik. Epaiketa politikorik gabeko herri bat nahi dugula. Bakea eta konponbidea nahi dugula eta guguziak, 80 inputatu eta epaiketa ezberdinetan dauden 100 inputatu gehiago, libre eraiki nahi dugun herri honetan, herri honen parte garela. Eta harro gaude, oso harro, gure herriko emakume eta gizon libren eskutik ari garelako bide hau egiten. ¿Qué es lo que entiende nuestro pueblo? Que no estamos en tiempos de procesos políticos y de llevar a la gente a la cárcel por sus opiniones o actividades políticas totalmente legítimas, sino para buscar soluciones justas al conflicto que seguimos padeciendo y acabar con las consecuencias del mismo. Esta es la posición de la mayoría social de nuestro país y de todos nosotros y nosotras. Esta kasualitatea gure arukako epaiketak noiz eta orain egitea. Herri honek aurrera egiteko baldintza berriak sortu dituenean, garai berri bat zabaldu denean, atzera bueltarik gabea, naiz eta batzuek, epaiketa hau eta beste batzuk martxan jarri nahi dituztenek, ala nahi duten. Urte batzuk atzera egintea alegia, garai berria politikaten neurri zaharkituekin ordezkatzea, itxorapenari ateak itxiz. Ez dute lortuko berriz, nola lortuko dute bada? Guztiok aurrera begira ari garenean, etorkizuna libre eraiki nahi dugunean. Horretarako eskutik hartuta gaudenean, bidea elkarrekin osatzeko konplizitateak ugaltzen ari garenean. Nazioarteko babesa gero eta nabarmenagoa dugunean. Nola gerarazi martxan duan tren hau? Berandu dabiltza, aurrera egiteko erabakiak hartuta ditugu, eta ez epaiketa hauek, ez da beste 11 ere, ez dute lortuko gure bidea eta prestutasuna aldaraztea. Eta hori bai Madrilen eta bai hemen argi utzi nahi dugu. Ibaiez, garai politiko berri hau bultzatzearen errudun. Demokrazia, bakea, normalizazioa eta eskubide guztien errespetuaren alde borrokatzearen errudun. Arazoa, ordea, hau guztia Espainiako entzutegi nazionalean epaitu nahi duela dauka. Arazoa, sumario esperpento bat osatzeko tortura baliatu dutela dauka. Zigor ekonomiko eta kartzela zigorak ezarri nahi dituela dauka. Arazoa, garai berri honen aurkako norabidean doanak dauka, eta ez nola nahikoa. Claro que sí. Somos culpables de impulsar este nuevo tiempo político. Somos culpables de luchar para conseguir la democracia, la paz, la normalización y el respeto de todos los derechos. El problema, sin embargo, no lo tenemos nosotros ni nosotras. Lo tienen quienes llevan a juicio estas acusaciones. El problema lo tienen quienes han torturado para construir sumarios esperpénticos. El problema lo tienen quienes pretenden imponer severos castigos económicos y de cárcel para hacer frente al nuevo tiempo político. Tienen un gran problema porque dejan totalmente de lado la democracia para hacer frente a un problema que requiere democracia, democracia y más democracia. Frankismotik ona, herri honen ukazioa ez den beste errestarik etzaigu eskaini, eta belaunaldiz belaunaldi errepresioa. Egun, estatu ukatzailea izaten jarraitzen du, eta gatazkaren behin betiko konponbideari bizkar ematen ari da. Eta nola gainera? Inoiz ez zaio gure herria Espainian estatuari hain ardi mintzatu bakea eta konponbidearen alde. Eta inoiz ez du halako mespretsuzko erantzulik jaso. Horrela da, entzuntegietan nahi gaituzte, ez kalean eta libre. Hauxe da, estatuaren eskaintza bakarra. Ez indarrez dagoelako, ez da gutxiago ere. Begira bestela, aste honetan bertan Europatik jaso duten txartel gorria. Zer dela eta giza eskubideak errespetatzen ez dituztelako.
giza eskubideen aurka ari direlako eta nazioarteak halaxe adierazi die ez jarraitzeko bide honetatik. ¿Cuántas tarjetas rojas más tiene que recibir el Estado español para dejar de conculcar derechos humanos? ¿Cuántas tarjetas rojas más para acabar con su actitud de retroceso? Se hace incomprensible que ante esta oportunidad histórica mantenga actitudes como las que está manteniendo. Espainiar estatuak Euskal Herriarentzat daukan eskaintza bakarra ukazioa eta inposizioa denean, herria da gure indargunea. Gaur, hemen, bilduaren guztiok argi dugu denok batera jo behar dugula, orain artekoa errepikatu ez dadin, eta herri honen eta herritarren eskubide ororen aitortza eta errespetua izan behar duela gu guztion zoru demokratikoa. Izan eskuinekoa edo ezkerrekoa. Izan PP-koa edo ezker abertzalekoa. Guztion zoru demokratikoa, guztiok irabazle egiten gaituena. Auzipetuok erabateko konpromisoa dugu bakearekiko eta giza eskubideekiko. Eta sinisten dugu, konpromiso horretan oinarritu behar duela gatazkaren konponbideak. Cuando la única fuerza del Estado español es la negación y la imposición, el pueblo es nuestra fuerza. Todos y todas las personas que hoy nos hemos reunido en Bilbao, en Bilbo somos conscientes de que tenemos que avanzar unidos y unidas para evitar que lo que nos ha tocado sufrir vuelva a repetirse. Todas y todos reivindicamos que nuestro suelo ético tiene que ser el reconocimiento y respeto de absolutamente todos los derechos de nuestro pueblo y de todas las personas que lo conformamos. Aun siendo de derechas o de izquierdas, del PP o de la izquierda abertzale, el suelo democrático de todos y de todas, el que haga que todos y todas seamos vencedoras. Las personas imputadas tenemos un total compromiso con la paz y los derechos humanos y creemos, tenemos el convencimiento de que la resolución del conflicto se basará en este compromiso. Herri honek konponbidea behar du, eta demokraziaren eskutik baino ez du irtenbiderik aurkituko. Nahi duten esango dute, eta honek berdin balio du guretzako, katalanentzako edota edozein herrirentzako. Euskal Herria, Euskal Herritarrek nahi dutena izango da, ez gehiago eta gutxiago ere. Herritarrok nahi izanez gero osatzen dugun indarra geldiezina da, eta azken finean hori guztia nola bideratu, hitz egin eta adostu behar dugu. Euskal Herritarren eskubideak oinarri, askatasunerako ibilbidea nola osatzen dugu. El pueblo vasco necesita soluciones y estas solo pueden venir por medio de la democracia. Dirán lo que quieran, pero queremos democracia para nosotros y nosotras, también para la sociedad catalana y también para todos los pueblos. Que el pueblo elija libremente, ni más ni menos. Y entendemos que si seguimos manos a la obra como hasta ahora, lo podemos conseguir, porque somos imparables. Guztion erabakiz garai berria loratzea lortu dugu, eta badakigu nola garen indartzu. Elkartasuna adierazten dugunean, indarrak biltzen ditugunean, jendartea mobilizatzen denean, erakunde eta instituzioe konpromiso irmoak erakusten dituztenean, segi dezagun bide honetan, beraz. Politika guztiei, bertan bera ustea lortu arte. Guztiok batera, laranjak, berdez, urdinez, herri kolorez azken finean. Interbentzioaren hasieran genion, pozez ari ginela eta baikortasunez. Eta horrela da, arazoiak baditugu pozez eta baikortasunez aritzeko. Ekaiz guztiei aurre egiteko gai garelako. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Euskal Herria sozialista! Amaitu badugu ere, oraindik lan asko dago egiteko, herriak kolorez margostu behar ditugu, auzipetuek behar gaituzte Madrilerako bide horiek laburrago egiteko, laburrago eta gozoago. Eta horretarako lanean jarraitu behar dugu herrietan, jende gehiago erakarriz koloretako marea honetara.
eskerrik asko etortzeagatik, segi lanean eta animo guztioi. Samari galdekin, ikin gabe horakoa.